Nere euskarazko harreman sarea izugarri handitu da. Jende pila bat ezagutu dut, harreman berri asko egin ditut. Euskaraz egiteko aukera asko dituzke. Konfiantza euskaraz egiteko eta beldur hori kendu egin dut. Nere mintzakidek lotxi gabe, beldurri gabe eta aritzen dira eta gaina eske nahi dute hitz egin. Hitz egin inolako presiori gabe, zuzentasunari erreparatu gabe. Eta orduan horrek ere ematen din nolabaiteko postasuna, ez? Eta nire taldearekin lagunak lortu ditut. Gazteiz euskalduna ezagutu dut, Harreman polita sortu dela, eta hor lagunak ezagutu ditut. Lagunak eman dizkit, bai? Eta jende berria ezagutzeko aukera. Eta nik jendea beti animatzen dut horrelakoetan parte hartzera.